Joseba, hizketan ari gara eta zure iritzia ere galdetuko dizugu. Zuk zer diozu aurtengo udan edo aurtengo udan ere gertatutako ez? Ba, tamalez patriarkatuaren beste erakustalde bat gehiago dela, beti egon dena, eta indarkeriaren kulturan eta dominazioaren kulturan beste, enegarren erakustaldi bat dela bai ez. Dominazio kultura, aipatzen duzu, hor jarri duzu azpimarra. Bai, patriarkatua hori da, ez? Azken baten da dominazio bat gizonak dominatzea emakumea, edo inkluso maskulinotzat ulertzen dugun hori izatea balioan jartzen dena eta femininotzat ulertzen dena edo gutxiestea, ez? Eta azken baten horrek, logiko horretan beti egongo da, ez? Zapaldu eta zapaltzaile bat, edo dominantea dena eta dominazioan azpian dagona, eta bai, horren logika horretan kokatu daitezke, ez? Eolako jarrerak. Eta beldurra erabiltzea bera dominazio horren parte da, ez da? Beldurra azkenien, ez dik komentau dau, ez? Beldurra da emozio bat kontrolerako. Erabiltzen duguna gizakiok, erabiltzen dutena beste boterean dauden beste hainbat gobernu askok ere. Orduan, beldurrak egiten duna da, ez dik esaten zuena, gelditzen zaitu, ez? Orduan, paralizatzen zaitu, agentziak endetzen dizu, eta hainbaten zu daukazun boterea eta gaitasunak anulatzen ditu. Orduan, hor lortzen da dominazioa. Bestea jazartua daukazu, eta beldurraren bitartez bestea ez da mugituko. Orduan, logika horretan da, sexu abuso guzti hau eta ziztaren hori kokatzen da horretan. Beraz, Joseba, gizonezkook halako reset moduko bat egin beharko nuke? Zerotik aste moduko bat, edo desikastea, edo... Bai, eta berandu gabiltza. Nik uste dut bingoarren, esango nuke guk behintzat lan asko egiten dugu gizonekin, eta esango nuke gero eta gizon gehiago daudela bereien gizondasuna zalantzan jartzeko eta errabizatzeko nahiakin. Gure eskutatik behintzat eundaka gizonezko pasatzen dira. Noski, hasiera bat besterik ez da izaten, ze hau, ikasi dugun moduan ez, gizon moduan sozializatu garenok jaso dugun guzti hori desikastea, ez da egun batetik bestera egiten den zerbait. Baina bai da errebizatu behar duguna. Izan ere, gizontasun eredua oso lotua dagoelako lehen ezen dugun dominazioari, kontrola izateari, egoeraren kontrola izateari, harremanak kontrolatzeari, bestea kontrolatzean, eta baita gizonen artean ere, ematen dira mailak eta horrek noski. Orduan, horrekin apurtu behar dugu, hori da aldatu behar dugun gauzetariko bat, beste gozatzen artean. Eta zuk uste duzu gaur egun gizon gehienak pres leudekela horri aurre egiteko? Ez dakit gehienak. Ze hemen gauzat gertatzen da. Logika horietatik gertatzerakoan, da gizontasun beste eredu batzuk gorpuzterakoan, boterea galtzen dugula. Hau da, logika guzti horretan, boterea galdu dezakegu, edo influenziatzeko gaitasuna galdu dezakegu, kontrola galdu dezakegu. Eta orduan, gizontasun eredu hegemonikoa zaten dena, edo toksikoa, edo oso lotua dagoenean kontrolari, eta kontrola izateari, kontrola galtzen dugu, beste eredu batzuk gorpuzten ditugun heinean, ez?